Kaixo, niak etxan naiz eta erakutsi nahi dizuedan liburua Beti parraleratz da. Egilea Jon Arretxe da. Marrazkiak Cristina Fernandezek egin ditu. Argitaletxea Irene Euskalo da. Liburua familia afrikar baten inguruan da. Familia dirunekoa du, baina egun batean aitari kalera botatzen diote eta langabe geratzen da. Orduan, Europara joatea eta dirua mesuz Afrikara bidaltzea erabakitzen dute. Drisa, ume nagusia eskola utzi eta herri inguruko herrietara flasak saltzera joaten da. Baina egun batean aita dirua mesuz bidaltzari usten dio. Orduan, Drisak eskatu egiten da eta Europara joatea erabakitzen du. Europarako bidean hainbat lagun ezagutzen ditu eta hainbat tratu txar jasotzen ditu baita ere. Niri liburua asko gustatu zait, oso polita iruditu zaidalako, baita triste ere bai, baina realitatea esaten du. Eta ni gomendatuko nioke liburua irakurtzea gustatzen zaion edozein umeri.